Ostiralean heldu zioten Orduñako jaietan Otsomaioetako bigarren txanpari. Asteburu osoan zehar luzatu da festa giroa. Larunbatean, herri bazkaria egin zuen Mugaldek Gernika plazan, eta 500 lagun baino gehiago elkartu ziren arkupeetan. Bola txapelketak eta kontzertuek jarraitu zuten saltza. Igande goizean aldiz, taberna ibiltariaren emanaldia egon zen Foru plazan. Bihotza konpartzaren erraldoiak ere aritu ziren dantzan. Lehenbiziko putzera lehiaketa jokatzen zen bitartean. Arratzaldean berriz puro relajorekin dantzatu zuten urduñarrek. Iluntzean izan zen jaien amaiera. Hain zuzen, Deabru Beltzak taldearen ikuskizunak hartu zuen Foru plaza. Ariketa, zu artean, bihotza errezuten arte. Ohiturari jarraiki 2022ko Otsomaioak bukatzeko Piloian bainatu ziren zenbait herritar.